Arazelik 57 urterekin utzi zion erretzeari eta geroztik hasi zen pisu hartzen. Berak dio lodifobia existitzen dela eta lehen baino gehiago gainera. Gurekin da Araceli Ohar. Arratsaldeon, ongi etorri, Araceli. Arratsaldeon. Araceli, eta zuri ere anaren galdera bera, zer da zuretzat edertasuna? Edertasuna, pertsona batek irradiatzen duen posa, edo aura garbia ikusten da kapotik. Beste pertsonak ikusten duen hori gauza kompletu bat. Poza, esan dugu edertasuna. Posta, bai. Ederra. Bai. Araceli, kontatuko dugu zure historia pixkatxo bat, esan dugu 57 urterekin erretzeari utzi zenion, eta horra hasi zela dena? Bai. Zer gertatu zitzaizun? Zer gertatu zitzaizun? Niri aldatu izten metabolismo guztia. Problemako ekin zen da, lehenengo urtean ez, bigarrenean hasi naban apur bat pisua hartzen, eta gero hortik aurrera, dieta bajatu nazen apurtxuek izan hartu, itxitzen nabe zanean, eta hola nazi zen bola bat, gero eta handi jaba. Tailatara ekarrita, 40 bat izatetik, 58, ez da? Esan diguzu izatera. 60 bai. Eta aldaketa hori nola sumitu zenuen, nola hartu zenuen? Ez da izen golpez, apurka izen zen, da, soaz adaptatzen zure bestimentak eta dana. Eta gero lanean egon zelez, ez ara konturatzen zelan soazen apurka igoten. Eta tapeten zara, urte baten, oin jubilatu naz, eta oin konturatu naz, jesarritxe egon da egun guztian, oin mobidutekara, bani arnazie faltaiaz, eta kostaten jaz mobidutia. Eta zure ingurukoen begira da aldatu dela sumatzen duzu, Araceli? Nik uste dut baietze. Bai? Bai. Lehen esan entzuten horren beste kuidate, noiz hasiko zara dieta egiten, jakin barik, ez dakiz jesu dieta itzen bazauz, ala jagoten bazauz, ala, horlako komentarizua, bai. Barkatu, ezke gainera horlako komentarizua, jentiak esaten ditzu, zetan sartu inbirzara nire bizizan, ez da? Nik ulertzot, igual familiko bat, ikusten bau txartozago zela, baina askotan, kontu ze, gehiagin loditzen mazan, baina ez pasaitxut ezagutzen, ez? Zu nor zara nire osasunaz arduratzeko. Ez, askotan horre komentarizua, ez que laguntzeko da, baina, laguntzeko, bera padauko espilua beren etxian, da ez dugu zuzetan lagundu, ez da? Hori zen bat aldizpentsatu duzu, ez? Bardin, ulertzen zaitxut. Duk uste duzu, lodifobia existitzen dela, Araceli? Bai, klarua demaz. Medikoen artean, azteko. Medikoen artean azteko? Bai. Zergatik diozu hori? Zeniko kidotaz esperientzia, medikoen joan, eta argalden behar dozu. Alegin eitzen abil, edo lagundu ez daizu zelan egin, edo zeuk espadozu egiten, egin ez dutzu ingo. Badakit, neuken birdatela baina eskatzen abil laguntasune. Eta hori medikoek ezabaztia. Ez bat epaina gehiago. Beraz, oztopoak izaten dira bidean, ez da? Eta oztopoak ere aurkitzen dira arropa dendatan, askotan. Gero sartuko da, zuk arropa erosten duzun dendaria. Bai. Nola izaten da hori zuretzat, arropa erostearena? Horraz dute euki problema ondirik, nire lagunek beti euki du arropa dendaria, arropak erosteko eta beragaz konpontzena oso ondo, zera daki nire guztuak eta zeu zer ikusten duenien, ara hau daratzot, maderto. Eta gero, redetan internetetik erosidot zeu zer, zerako gauze, pijamak, eta lako gauzek taia hondikoak, errezau dau, dendatan erosi birri. Dendatan, gehienetan, Hori horrela da, Ana? Gaur egun interneten errexiago topatzen da denetan baino? Nitzako internetek zabaldu dau mundu bat, taila handizentzako. Nik nire erropen eguneko 88 erosten dut interneten, igual, badauz denda, gero ezagutuko, denda horren badagoz, taila handizen dendak, badagoz, ez asko oso gitxi, ezuke zorizionez, bertan daukazu ez, da laguna oso, baina oso gitxi daoz,
Baina egia da osenak igual dirazela gehiago, ja edade batetik aurrerako jentientzako ikusitza. Erropak ez dira, balen berbein joguna gaztientzako eronera oso gatsa da topatia, oso gatsa da topatia denda fizikutan. Egia da online dendak zorionez ekarri gaitxula mundu bat. Eta nik hori da erakusten dutena, bebai nire blogian ez, jendiari erakusten ez da taila handizia euki, aldala jantzi ondo. Gazte moda eta tendentzia jarraitzuta, neuke etxen duten moduan. Baina ez da errezan, hitzako adibidez, nik denda fizikoetan oso gitxito paten du. Igual prakaren bat edori, baina pizkat nahi badozu holan gazte hauentzako oso gitxi dauz, da egon dirazenak behiak kentzen behaz diraz batzu. Bai, eta ganera moda purbe padeko, Pilar Mireoa eta horrek. Bai, eta hori... Dire oso garestia. Oso garestia, bai. Pizkate gustate paizatu osaia oso garestia, tiraz. Osake ez da boltzilo guztizentzako. Araceli, Maitanek ere zurekin hitz egin nahi du. Gustu baduzu, etxe daukazu, etxe lasaian. Eskerrik asko. Zeberi. Hola, Maitane. Kaixo. Kaixo. Mi esker, una tortzagatik. Tasaitik. Bueno, gure lehengo galderarekin. Zein da egin dizuten galdera, komentario, mingarrin edo deserosoena? Arredetan, baten komentario baten egin nuen, enaz akordetan zen gaine izan zen, baina deitzu ezten, itu gorda. Hori erantzu zizun berak? Bai. Baina bestela, nire inguruan ez dut entzun, bai, cuando te vas a empezar a cuidar, disimulon, ez, zola igual. Hori bai, baina bestela ez. Baina ikusten dugu errepikatzen den gauza batanakin ere ez, nola sareetan, nola zer esaten dugun gorda edo lako beste edo zein gauza. Ez tazu ikusten neurrean. Bai, hori da. Arpegiz gehiago zentzezkigu gauzak esatea. Araceli, zuretzako, zure gorputzak lotxatu zaitu, noiz baiten? Ez. Ondo. Ez. Ondo. Beraz, komplexurik ez? Hombre, guzteko lendizake, 40 kilo gitxiago duki, ez da? Hobetu nahi dezu gauza batzutan, baina? Baina, zona gehien ez. Baina bestela, lotzatu ez. Bai, hori eta hau ze ona esatea, ze guk askotan gure buruari nola hitz egiten diogu, guk gure seme-alaba bati edo maite dugun pertsona bati zerbait txarra esango genioke? Ez, baina gure buruari edo zer gauza esateko gaigea, ez? Hau aldatu barra daukagu. Eta zenbat pertsona eder kanpotik oso utxik barrutik. Bai. Zaka, hori berdeguna da pixkat, orekatu, kanpoko hau eta barruko hau. Ja, esan dezu, momentu batean, 58, 60 taila, zu taila hori baina asko zere gehiago, zea, Araceli? Zein da Araceli? Taila baino beste gauze bat. Da beste personalidade bat, beste... Irrifartxua baita ez de logo, Handikan ikusten zitzaizula, bai. Bai, alegin egiten da, egun txarrape badeko, baina gizenak onak eta beti buelta mamilako danari. Bai, eta hemen loditzeak asko markatu du zure bizitza? Ez. Bueno, ezin dozula harineketan egin, edo hori, bai, aportxuet bizimodue akorte intzu, baina bestela ez. Eta bestekiko, nabaritu duzu, bestek zurekiko aldatzea? Zurekiko harreman hori? Ja badekote pentsamentu aldatzeko? Bai, ez, beraiek agian ez, bazuk igual pixu zigotzan edola, beraiek zuek aldatzea. Jagoten nabil, jagoten bai alden dietak egiten zen, oin itxidotez dietari. Hori da, galdera bat genukaguna zuri preparatuta, dala, ze guk entzuten dugu ez, dietak, zenbat dieta, zer da, dieta edo esango genuen elikatzeko modu aldaketa. Zuk zer gomendatuko zenduken? Jagotea egunero, jangarbi eta norri batekin, baina noiz ipinien nahi baduzu pastel bajan, ze bestela sokari ditzen duzu, voluntadie edo nire gogortasune ez to jango gor, da bizerbez, bai, irugarren egunean, jangotez bi. Bai, azkenen ze pasatzen da, ez dieta denbora guztian da zerbait kentzearena, ez? Baina azkenean, guk ez dugu denbora guztian gure bizitzan, gauza kentzen egon. Ni oin 3 urte arte, urtero, kilo bi gehiago, oin dala 3 urte onarte, lotuna zorre pixuen, eta niretzako hori da, ja... Bai, ez, motibagarria zuretzako, ez? Oso ondo, begiradak nabaritu dituzu? Begiradak, jendeak begiratzea? Ez. Ondo.
Eta hemen ez, hitz egin dezuet dendataz, eta no hay talla para usted. Hori Bai, entzuteak... pila baten. Bai, horrek, Eta zer sartu igual nire dizu? alabantzako zeuzer erosteko, eta... zuregatik. No, para usted no hay talla, Jo, zoitura berriro ere hemen, Bai, ez da niretzako, da nire alabantzako. Bai, ez da azte molestetan, Bai. Ba, egiz eurek espadeki, denpori galtzea besta... Bai. Hola nartzen dut, ez da tartzen txarrez. Bai, humorearekin puntu batean? Bai, hori asko. Bai, Hori terapiariko asko. berena hori da Bai, askotan, bai. ez? Hala, Adeli, mila esker etortzagatikan eta bisibilidadea emateagatik, ze jende askok bere itxuraren gatik, naiz, ze guk, anak esan duen gauza bat, guk uste dugu argala egotea, osasuntxu egotea dela. Eta ez dauka zertan horrela izan beharrik. Bai. Orduan hau puskatu beharra daukagu pixka bat, ez, estereotipo hori, Bai. eta esatea gorputzonek ez du esan nahi ni osasuntxu ez nagonik edo zer gertatzen denik. Orduan, mila esker arpila jartzagatik honi. Eskerrik asko.